Gaur aurkeztuko den ontziratu zaitez kanpaina hori bai, bide horretan kokatze du, kontzientziazio bide horretan lotuta dijoan kanpaina bat izangoa. Eskualdeko herritarrekin batea, ematen nahi gehan aurrera pausotan gako garrantzitsunak dira murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea, ezta? Eta honen barrun, aurrera pauso hauen barrun, sartu nahi dugu ontzi berrerabilgarri hauek erabiltzea sustatuko duen kanpaina hau. Kanpaina honekin lortu nahi duguna da, arraindegitan erabiltzen den papera eta plastikozko bilgarri horiek murriztea edo ekiditea, albalin bada, eta honekin lortuko duguna da, azkenen hondakin gutxiago sortzea, ezta. Arrandegi eta arategitan dazkaten likidoengatik, usaiengatik, ezin da pentsatu hori nahastu dezakegula erosi ditugun ogi edo frutekin. Orduan, behar gendun zerbait gehiago. Parte hartzen duten saltokiak entzuna dakatela kanpaina ados daudela, herritarrak azaltzen dianen ontzi batekin dendara harrera ona egingo dietela, eta alde hortatik herritarrak eroso sentitu daitezkela behaiek hartu dezaketen aukera berri honekin. Kasu hontan lortuko dugu, suposatzen dut, arrandegietako papel eta plastikoekin, baino deia egiten diogu herritarrei baitare, pentsatzen hasteko graneleko produktutan, edo txarkuterietan, edo eman ditzaketela pauso antzekoak. Kanpaina honen helburua da arrandegitan erosketak egiteko garaian taperra honen erabilera sustatzea. Bi modutara erabili daitezke, hau da, bezeroak etxetikan eraman dezake etxean daukan bere taperra, bere neurrikoa edo berari eroso egiten zaion ontzi berrerabilgarri hori, edo bestela baita de aukera dauka arrandegi kolaboratzailetan, hemen aurkezten dugun taperra hau erostea. 50 zentimotan egongo dira salgai. Bezeroak erosketa egiten duen garaian, taperraren erabilera erabiltzen baldin badu, arrandegikoak boleto bat emango dio, zenbakia duen boleto bat emango dio, eta hilaren bukaeran arrandegi guztitan banatu diren boletoen artean zozketa bat egingo da. Saridun zenbaki horri, 30 eurotako bale bat emango zaio, eta bale horrek balioko du hurrengo hilabetean zehar arrandegi hortan erabiltzeko. Kanpainak azaroaren batean hasten da, 9 hilabetez egongo da martxan,